larun batean Bilbon mobilizazioa. Now! Orain! Ahora! Mentena! Zeurin beste bi Euskal presoak Euskal Herrira. Itzurrin bat hauren zan, besteak atzak zan, erdi euskal zan. Espertsuarekin amaituko dugu. Ezberdinen artean lortuko dugu. Bakoitzak bere esparrutik. Egite eskubide guztiekin bat egiten dugulako. Zuek eta gu. Eta nik. Espertsuarekin amaitzeko sare erritara eratzera guaz. Ni sare naiz. Zu sare zara. Gu sare gara. Bai, ongi entzun duzu. Ni ere banoa. Dispersioarekin bukatzea posible da. Dena onartzean. Ni ere banoa. Tarriak amar. Bilbon. Bertan ikusiko gara. Larun batean, arratsaldeko 5:30etan, Bilbon ikusiko gara. Argi dugu.